azken aldian ikuste dutela sare sozialekin denbora pasan ibiltzen diala, eta gero egunerokotasuneko jardurak egiterako garaian kriston arazoak bazkatela ikusi, konzentratzeko eta konturatzen dianako, eski igual 2 ordu eman ditut hemen pantailan aurren, eta ezakit zertan. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Sare sozialen ordainak, zertuko benetan eskuartean. Kaixo guztioi, gaurkoan Telmo gai interesgarria, eta egin behar duguna da negozioa argitara, argia jarriko diogu ikusteko zertan datzan, eta autoestimuan duen eragina. Sare sozialetaz ari gara, eta bestelako plataforma digitalez, eta honetan, jada buru belarri sartzeko, gogoeta batekin hasiko gara. Sarritan, egiten duguna da ondorengoa. Zerbait erostera goazenean, mesfidantza bat izaten dugu, izan zapatia batzuk edo bizikleta bat. Nolabaiteko mesfidantza bat sortzen zaigu, ea materiala ona den, prezioarekin bat datorren, kalitate honekoa den, jatorri etikoa duen, eta bar. Baina zer gertatzen zaigu, produktua doainik eskaintzen zaigunean. Sarritan mesfidantza hori desagertu egiten dela. Eta hartu egiten dugu, baina nik ez da izango, bizitzako arlo guztiekin berdin jokatu beharko genukenik, baina justu, gaur hemen biltzen gaituen honetan, mesfidantza hori erne, jarraitu beharko luke. Batez ere ondorengo galdera egiten badugu. Zergatik, izugarri garestiak bai mantentzen, bai sortzen, diren aplikazio guzti hauek, eskaintzen zaizkigu gutako orori, momentu oro. Edo agian galdera da nola. Nola liteke, zerbait doainik eskainita, gaur egun enpresa hauek munduan dauden enpresa aberatsenetan bihurtu izana. Hor da galdera batez, datorkin neri denbora guztian, orduan, nola ari gara ordaintzen? Oraintzuk esan daizun guzti hori doainik balima dator. Inork ez du sentimo bat ordaindu, WhatsApp edo TikTok erabiltzeatik, ez? Baina hor da arazoa, produktua zuk ordaintzen ez dezunetik, produktua zu bihurtzen zera. Halaxe da, Maitane, beraz guazen ikustera zer den produktu izatea. Eta horretan, argi eta garbi utzi behar duguna da, zein den negozio modeloa, ez? Eta teknikoki izena du atentzioaren ekonomia, bai? Eta nolabait, oso kontzeptu sendoa mardula da, baina nolabait labur bilduz, ondorengo formularekin adierazi dezakegu, ez? Zenbat eta denbora gehiago pantaiaren aurrean, guanako informazio gehiago eskuratzen dute, hau da, eragin handiagoa dute, eta eragin hori da, hain zuzen gero, salduko dutena. Bestela esan da, pantaiaren aurrean ematen ez dugun, segundu bakoitza beraientzako dira galerak. Bai, eta hor niri galdera badatorkit, Telmo, ez? Beraientzako galerak balimadia, karo, zuek ere ez, pentsatu pixka bat, gure atentzioa, ez? Limitatua da, infinitua da, finitoa da, nolakoa da gure atentzioa? Guk atentzio finito bat daukagu, ez da infinitoa. Orduan, hemen arazo baten aurrean gaude. Hori da, lo imerdeu, lan imerdeu, gure atentzio finitoa da, eta beste galdera da, zenbatek dute negozio modelo, enpresa bakar batek edo askok. Eta gure atentzioa finitoa den neurrian, eta enpresa askok, atentzio horren burrukan dauden lez, segertatzen da, lehiakortasun zutsu baten baitan murgiltzen direla, eta inoiz egon ez diren teknika, teknologiko da psikologiko eraginkorrenak jarri dituztela martxan. Eta zergatik diot, inoiz egon ez diren teknika eraginkorrenak eratu edo lortu dituztela. Inork inoiz izan ez duen informazio pertsonal kopuru ikaragarri bat dutelako. Metaren kasuan, 2,9 milioi erabiltzaile aktibo, baino gehiago hitz egiten ari gara. Baina galdera hemen agian ondorengoa da, zertarako behar dute horren besteko informazio, datu pertsonal guzti horiek, ez? Eta hemen bi helburu betetzeko erabiltzen da alde batetik, gu pantailan mantentzeko erabiltzen da. Datu kopuru ikaragarri hau, ez? Nola, guk egiten dugun gauza oro, eta egiten ez duguna baita ere, neurri handi baten, dago guztia biltegiratuta data center izeneko zentru ikaragarri handi batzutan, nun logika algoritmiko bat aplikatzen da, logika algoritmikoa, izena da osoko pompoixoa, baina
zerbait oso erraza ulertzen dira jarrai bideak helburu bat lortzeko, eta helburua da gu pantailan aurren albezain beste denbora mantentzea, ez? Beraz, guanako duten informazio guzti hori, hor, logika algoritmiko horren bitartez aplikatzen da, eta berbidaliko zaigu teknika teknologiko, psikologiko edo eduki zehatzen bat, guri, pertsonalki ez, eragingo diguna pantailaren aurren mantentzeko. Eta oso ona bihurtu dira horretan, metodo deduktiboa eta induktiboa jarri dute martxan hortarako. Hau da, induktiboa, zezentzutan, ni neu, Telmo, oso ondo ezagutzen haute ez, nire pasioa zintzu diren, nire gabezia zintzu diren, baina ni bezalako, edo nire ezaugarri oso antzekoa dituzten milioika pertsonen ezagutza dute, eta badakite guzti horiekin zerk eragin duen, positiboki ez, eta zerk ez, eta ondorioz guzti horien ikaskuntza jaso, nire buruztakin guztia jaso, eta elikatuta ez, logika algoritmiko hori elikatuz, berbidaliko zait teknika edo eduki oso esanguratsu hori lortuko duena, neurri handi baten, ni pantailan aurren mantentzea ez. Era bat, eta hor, bereiek baliatzen dira ez, esango genduken lau puntu ezberdinetaz. Bai, baino hortaran sartu aurretik, beste helburua da nire ustez garrantzitsua baita ere plazaratzea, eta ondorengoa da, nundi dator dirua. Eta horri erantzuteko jo berdeu data brokersetara. Enpresa batzuk aipatzearen, Action, Equifax, hortzen ditugu. Egiten dutena da, informazio ikaragarri guzti hori, enpaketatu, zailkatu, lista zehatz batzutan, gure izena bizenek, izena bizenak hortxe aurkituko ditugu, bai, izan banandua, izan diabetikoa, izan bestelako informazio pertsonal ikaragarriak, lista zehatz batzutan, pakete batzutan jartzen dituzte, eta hoiese dira gero, saltzen direnak. Eta nori, egiaz interesa duen orori. Izan desinformazio agentziei, marketing politikoko agentziei, kontratazio epetan dauden enpresei, mediku seguru pribatuei, eta bar. Horre, ez gara hortan sartuko, baina badago kontzeptu edo nola baiteko akademikoki baitare, arlo oso potente bat, dela capitalismo de vigilancia, ekonomia de datos, esaten da gaztelaniaz, eta hortik dator diru sarrera ikaragarria, ez? Eta hori nola lortzen dute, gu pantailan aurren mantenduta neurri handi baten, eta hortarako Maitane zuko ondo adierazten ari zinen bezala, baliabide desberdina dituzte, ez? Ez negozio hori, edo behintzatez gure datu guzti horiek lortzeko, ez? Leheneko gauza baliatzen diena da, gure pertzepzio fisikoaz ikaragarri, ez? Gaina konturatu barga baina ematen nahi datu hauek nerabezaroan, oraindikan ere, pixu edo, oraindikan ere eragina handiagoa daukatela. Bigarrena gure, barne emozio guzti horietaz ere baliatzen diazuk esan duzu, ez? Gure ahuldade, gure pasioak, noiz erabiltzen dugu, noiz ez, ergati, zeinekin gaudenean ze ordutan, noiz ez ere ez, oso ondo esan dezun bezala, gero ere maitasunaz, ez? Baliatzen dira ikaragarri, eta nerabezaroan gehien eta garrantzia handia daukana, onarpe sozial horretan, ez? Besteen parte izatea, eta bestek ni, ez? Onartzea, orduan, imaginatu justuki, esango genduken gure auskortasun handiena dauden guzti horietan, baliabide guzti hauek erabiltzen dituzte. Bai, eske maiten hortxe mandezu gakoetako baten nerabezaroan batez ere, guztiatzen dutena ez, da onarpen sozialeko bilaketa edo biologiko evolutibo hori, ez? Eta horretan, zoritxarrez, autoestima da biktima nagusia. Ez, egia da, beti anik ez, esan dugu, beti egon popularragoak, eta nolabait apalagoak zirenak, eta aintzat hartzen genuen hori, ez? Baina gaur egun, hauzia ez dago horren beste, ez? Autoestima beti onda onarpen sozialara lotuta, kontua da gaur egun, onarpen sozial hori dagoela erakutzia, eta neurtua. Jarraitzaile, laiko purutan, iruzkin kopurutan eta bar, momentu oro guztiei. Eta horrek sortzen duena da, izugarrizko presio emozionala konstantea nerabearengan. Hogeita laburdo. Eta elikatu beharrekoa. Eta horrek, neurri handi baten, ez, eraman gaitu, benetan ez garen, ez, eta bizi ez dugun errealitate bat erakustera zaretan, ez. Esango nuke, neurri handi baten. Eta noski, zer gertatzen da, zein da interakzio bide nagusia sare sozialetan. Olerkiak edo argazkiak eta bideoak. Argazkiak eta bideoak, ez? Beraz, ari garena egiten da,
gure fisikoari eta horren bidez erakusten dugun errealitateari izugarrizko garrantzia ematen pertsona ditugun bestelako nolakotasunekin alderatuta. Eta ondorioz eta ondo ulertu baldin badeu, ulertuko dugu geroz eta pertsona gehiagok benetan bizitza bizi beharrean bestei bizitzeko hasi direla beraien bizitzak bizitzen. Eta alde handia dago, batetik bestera. Ikaragarria. Eta hau, ondo ulertu baldin badugu, ulertuko dugu nola marka batetik ona, nagusitu diren jokabide dinamika asko eta asko. Adibidez nik otoitz berria diot, baina janari ponpoxo baten aurrean, bazkaltzen hasi aurretik otoitz berria dugu. Argazki atera beharra eta sare sozialeta igo beharra, edo ilunabar bat ikustea jun eta gozatu beharrean grabatzea, edo zuzeneko kontzertu bat gure zentzumenez gozatu beharrean kamera baten atzetik bizitzea, ze zentzu du horrek ez. Eta gauza larriagoak baita ere. Ze onarpen sozial horrek ez du mugarik eta muga aurkitzen duenean batzutan ez du bueltarik ez. Eta ari naiz esaten adibidez, Blackout Challenge bezalako erronkak zabaltzen direnean. Erronka zehatz horrek, 8 ume hildako utzi zituen lehenengo astean. Viralizazio lehenengo aste horretan. Eta kontuz, ze gaur egun legeak dio, sare sozialek, enpresabek ez dutela inolako erantzukizunik, baizik eta erabiltzailearengan dagoela erantzukizun guztia. Eta, noski, adingabe balimada, gurasoengan. Eta horrelako adibide desente ditugu. 13 egunetatik behin, pertsona bat hiltzen da, selfie arriskutsu bat ateatzearen edo, laukoiztu egin dira 2016 eta 2019 urte bitartean dismorfia kasuak. Hau da, sare sozialetako filtro estetikoen antza hartzeko operazio estetikoak. Beraz, ez da nola nahiko kontua guzti hau, eta oso aintzat hartzekoa, ez? Baitane? Bai, ze horrez gaude guretzat egiten, ez? Hor galdera da norentzat egiten aigean guzti hori, ez? Eta da justo pantaiaren beste aldean dauden guztientzat eta ez guretzat, eta hori inoiz ezin daike izan zerbait bete edo on egingo gaituenik, ez? Hor utxune bat utziko du bai ala bai. Horia. Eta batez ere nera bezaroan, aintzat hartzen badugu, nera bezaroan gaudela sutsuki, ez? Eraikira autoestimu, balore eta identitate eraikira sutsu baten murgilduta, eta hor lehen aipatu dugu, ez, autoestima dela, biktima nagusietan, zezentzutan, konparak eta guzti horietan, ez, ematen dena da lehen albolondorio bat, eta da frustrazioa. Eta frustrazio hori horrek bi iturburu ditu. Alde batetik nere benetako nia, eta saretan erakutsi behar dudan ni horren artean sortzen den amildegia. Nun, nola baiteko, autokontzeptu zalantzagarri ez, komplexutasunez, eta josten duen nerabea, momentu horretan, gutxin behar duena, alegia. Eta kontu ze beste iturburuare hor dago. Eta sare sozialen itxaso zabal honetan, murgiltzen garenean, murgiltzen ari gara, bizitza perfektoak dituzten pertsonen profil asko eta askorengan, ez? Eta zer gertatzen da? Subkontzientean nolabait txertatzen joaten dela mezu garbi baino bortitz bat. Oso arriskutsua. Eta ondorengoa dio, ean iotena izen pertsona bakarra, horren beste irribarre ez duena bere bizitzan, horren beste maitasun kopurua jasotzen ez dituena, lai kopurutan neurtuan ezki, ez? Horren bizitza zorion txua ez duen pertsona bakarra ote naiz ni. Eta horrei askotan jarraitzen dio ondorengo galdera, zehari naiz gaixi egiten. Beraz, garaikoa ez, eta honetan ere nik uste kontu handiarekin ibili beharko nuke ezin dugu 12 urteko edo 13 urteko edo adin hortako pertsonei eskatu ezin dutena egin, ez? Momentu horretan behar dutena dira pertsonak eta ez pantaiak. Erabat. Eta, pixka gaia kokatuta eta sakonduta erabat, guazen urrengoz atalera, ez, Maitane? Zer dugu, esperoan? Bai, hoi da, gazte baten ahotsa, entzungo dugu, bere esperientzia berak pasadun erabezaroa sare sozialei pegatuta. Guazen ikustea pixka batea, berak nola bizi izan duen egoera guzti hori. Aurrera. Elkarrizketa. Neraben garrasia hitz egiten ari gehala, gaur gazte baten, ahotsa jarri nahi dugu, nerabezaroan sare sozialei, sare sozialetan ibilitakoa, esperientzia dauka, eta berari autoestiman nola eragintzion guzti horik. Eta hortarako, gaur gurekin Patri daukagu, kaixo Patri? Kaixo. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko zuri etortzagatik, eta zure esperientzia seguretzako oso baliagarria da gazte baten ahotsa entzutea, ez? Beren nerabezaroan sare sozialak pilpilan ibilizenean, izan zitun neska bat, orduan. Patri, badoaz gure galdera sortak. Nik izango nuke, zuzarela, lehenengo belaunaldietakoa,
nera bezaroa mugikorra izaten, sare sozialak izaten, eta guan ja, heldu zarela, ez? Abia puntua jartzeko, zenbat urterekin hasi zinen gutxora bera, sare sozialak erabiltzen? Ba, nik esango nuke 10-11 urtekin. Eta zenbat urte dituzu? 25, 26 egiteko, bai. Ondo. Xokokatzeko gaia, Maitane, urrengo galdera izango litzateke, zer nolako eragina izan duen, ez? Sare sozialek, batez ere, nera bezaro horretan, ez? Bale, ba, nik esango nuke azkenen, berezikin erabezaroan zaudenean, ez? Ba, geroz eta denbora gehiago pasa sare sozial horietan, ba, kanpoko bizitza erreal hori galtzen dezula, edo bai, aldentzen zehala modu batea edo bestea. Eta hor, baita errealitatea distortzionatzeko arriskoa badago. Bai, eta hor, errealitatea distortzionatu zatezunen, noraino distortzionatu, nola ikusten dezu zure irudia, ez? Sare sozial horietan, nola dator konparazio hori, autoestiman, ez? Zurekiko maitasun hortan, noraino eragiten du hor? Claro, eske azkenean sare sozialetan denbora guztian ikusten ari zera besteen bizitzako eskaparatea, orduan bai inkonstienteki edo konstienteki modu batea edo bestea, konparaketa hortan sartzen zea, ez? Denbora guztian ikusten ari zarerako besteek publikatzen ari dianak, bai argazkiak, bideoak, eta zuk hor imaginatzen dezuna pasatzen nahi dana askotan ez dala bat ere erreala, eta oso realitatetik oso urruti dana. Zartzen zarela itxaso horretan ez, dana bizitza zoriontsuak, eta... Eta hor, zuri zer sentierazte egiten dizu? Patri, zer sentitu zen duntzuk hor ikustean agian adibidez baten bizitza ikusten ari zela, eta zure agian horrelakoa ez dela, zer sentitzen da hor? Jo, ba hor askotan inbidia, ez? Eta berezikin nerabea zarenean, igual emozioak hor pilpilan daudela, bareta gehiago. Eta galdera asko egiten dizkiozu buruari, ez? Zergatik pertsona honek ezakit, olako porraldiak ematen ditu ezakit nungo itxasoan, jate baten, ezakit. Osea, hori erreala da, zen noraino, ez? Bolako... Bai, hor autokuestionatzera eramatzen zaitu. Karo, hori da. Eta nimenago lanean, justo nera bezaroan ez, igual, hori... ikasten, ez? Hori da, baina bai. Bai, eta hor, zu baiza pixka zure esperientzetik hitz egiten, eta zure inguruan zer ikusi duzu? Zer egin izan du zure inguruan? Zer adibidek dituzu? Joa, nik ikusi detena da, azken finean, adinez berdinetako pertsonek, arazo berdintxoak dazkatela, ez? Justo aurreko azten adibidez bilagunekin honintzan, bateko 26 urte dauzke bestek 36, eta biek berdina esaten zuten, azken aldian, ikuste dutela sare sozialekin, denbora pasan ibiltzen diala, eta gero egunerokotasuneko jardurak egiterako garaian, kriston arazoak dazkatela ikusi, konzentratzeko, eta konturatzen dianako, eski igual 2 ordu eman ditut hemen pantailan aurren, eta ez dakit zertan. Oantxe esan dezu, ez dakit zertan. Karo. Bai, ez errabilgarria pixka zuretzako, ez, edo zurekiko. Baina zuk hor bai egin dezula, ez, estrategia bat edo zerbait dezu, Patri, kontatu pixka bat zure esperientzia, zu zer egin dezu, hortaz pixka bat, ez? Bale, nik azken aldin adibidez, ikusi dut, ez dakit, egunak damazkitela, gai batekin, buruan, hor tematuta, eta, gero, barne hausnarketa hortan konturatu naiz izan dela baita, pantaien eragin hortatik, ez? Orduan, proba bat inun, eta esan, Instagram, dala kasu hontan, niri gehien bat eragin diten sare soziala, hau borratzean jo, kentzea, eta nire burua probatu, zen nagon azkeneko egun. Eta ze pasada? Kriston pakea sentituetela, askatasuna eta lasaitasuna. Eta hasieran, usteko momentuan? Hombre, arraroa da, ez? Mono pixkat. Bai, eske hala da, nahi gabe, hor ikustezu ze joera dakazun mobil hartzeko, eta telefonan zerbait bilatu, eta zerbait espero dezula, ez? Zerbait jasotzeko. Eta askotan ezakizu zer dan. Eta ibidez hasiera baten, inkluso Gmailan sartzen nintzen, esaten. Zertan ari naiz, baina eske zerbait behar dezu ez, hor behar bat sortzen dazkenen. Bai, estimulo bat, edo zerbait etortzea, ez, edo jasotze. Eta horre zinegon horretan jartzen zaitu. Eta nola izan dia gero beste egunak, ze sentitu dezu? Esan dezu lasaitasuna, eta zure buruarekiko? Asko zobeto, zazkenean benetan konzentratzen naiz nire egunerokotasunen dazketen beharrak edo, aizialdian. Zer egin dezu gehiago, Patri, hor? Gehiago? Gero, nire egunerokotasuna esatezu. Mugikorran denbora hori murriztu. Murrizten? Jo, adibidez kasuntan, produktibitate gehiago ezakit. Igual benetan pentsatu da ber, zena atxalde hontan nin. Zakit, igual gauzak lehenago planeatu,
kirol gehiago, Agian gehiago konektatu pertsoneekin eta Hori da. egiten zenituen gauzekin, ez? hori da, bai, Distrakzio hori ez izan da. karo. Kontua latza da, jakin 6 minututik behin desblokatzen dugula, ez? Mugikorra. Zuk ondo aipatu duzuna, liburuan xe azaltzen dugu, baina erantzuten dio neurojakinari. Gure garunak bilatzen du mugikorra automatikoki ikusten dugulako placer iturburu bezala, ez? Eta horregatik zuk diozuna eta sentitu duzuna gertatzen da, eta ez da kasualitatea. Batrita, zuko nahi nerabe bat entzuten nahi balima da, eta momentu hontan sare sozialetan hor pixka terrapatuta balima dago, eta gezki pasatzen nahi balima da, zuzer esango zenioken orain? Probatzeko pixkanaka, denbora hori murrizten adibidez, igual batean kentzea ez, ez, gaur egun igual nerabeak baita igual sare sozial bat baino gehiagotan dare hor, igual pixkaten gantxauta, orduan probatzen jutea. Ez dakit, Bai, ni uste da holku hona izan daitekela, ez? Xe murrizten jun, eta ikusten badezu, hobeto sentitzen zarela, horregez, igual sartzen zaitu kiribil baten gehiago erabaten zaitu hortan, ez? Bai, horrazkenen ez, zuk beste altzen autokontzientzia hori hartzen, eta pixka bazuk erabakitzen zer egin nahi dezun, eta ez mugikorrak erabakitzea zuk zer egitea. Mila esker, Patri, zure esperientzia partekatzeagatik. Eta, hoxe izan da gaurkoa, gaur Patriziak ez, eman digun testigantza, eta bakizu orain gure pildotara goraz. Vitamina dosiak. Bagoaz gure vitamina dosietara, eta hobei da garrantzitsua, ze guzti honei itzen dugun guzereko zen argi pixka bajartzea, Telmo. Ze argi jarriko diogu, ze vitamina dosi? Laurrean, gehi luzatu gabe, gogoan izan. Produktu ordaintzen ez duzun unetik zu bihurtzen zara produktu, eta produktu izatea ondorioak ditu, eta ez dira, makalak, esango dugu. Beraz, ezagutza berdeu, gaitasuna berditeu, tresnak berditeu, jorratuko diteu. Asko. Eta, horietan, pixkate bat maigainan jartzaren, jarri martxan purga digitala, nik purga digitala diot, aberazgarria izan dadila, ematen dion erabilera, bai, 3, 4, 5 ordu ematen baditugu sare sozialetan, zerbait eratarako izatea, ez? Galdera egin, zer gogoratzen dut, denbora hortaz, ez? Beraz, benetan aberazgarria diren profila, kontuak jarraitu, besteak kanporatu, eta erabilera kontziente bat egin behar dugu. Nahi bizitzen egiten dien bezala ez datutan garbiketa batzuk egin behar diala, garbiketa horiek egitea garrantzitsua. Eta lehen etxi, harremanak, ez? Azkenean gogo eta egiten badu gogo eta simple bat, ez? Badakigu zerk egiten gaitun zoriontsu edo zerk betetzen gaitun, eta gogora ekartzen baditugu gure momentu zoriontsuenetan, ikusiko dugu nola gaiurik ez dugun eskuartean, eta bai pertsonak benetako harremana ditugun pertsonak, ez? Bai, eta hemen bigarren vitamina dosi bezala, gogoratu sare sozialak, teknologiak menpeko nahi zaituztela, ez? Orain nerabe bat edo gazte bat entzuten ari balima da, ze askoz ere inkostienteagoak bihurtzen gara horrela, ez daukagu espiritu kritikorik, denok bide berdinetik jarraitzen dugu, individualak bihurtzen gea, eta hortan, inoiz ez da egongo zoriontasun, orduan gure autoestima zaintza da besteekin elkartzea, besteekin entzutea, besteekin sentitzea, eta hortan benetan egin behar dugu pixka bat lan gehiago, ze orain arte oso individualak bihurtzen egian gizarte honetan gaude, eta horrek egingo gaitu urruntzea, eta oraindik ere menpekotasunei edo adikzioei kasu gehiago egitea. Orduan ez harritu zifrak ez handitu edo areagotzen balimadia, eta hortarako autoestima lantzea. Orain arte ez diogu garrantzi eman, baina normeraren burua maitatzen ikastea dagoen gauzariko bernetakoa da. Bai, ez dela gure ahuldade horiek guztiatuko dituzte. Erabat, hor sartuko dute barrura inota. Honekin amaitzen dugu gaurkoa. Bai, betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Urrengor arte. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.